Egunon arrautzaleok, hementxe gara Portugaleten demoraldiari errematea emateko prest eta ez da ez nola nahikoa gaur zuentzat prestatu dugun ikuskizuna. Alde batetik bi playoffak, emakumeak eta gizonak, bi postu jokoan, hurrengo urtean Eusko Ligan eta Euskotren Ligan aritzeko goi mailan eta horren bila, hiru arraun elkarte bintzat baditugu aukera handiekin eta gaur erlojupeko zorrotza ikusiko dugu eta gero el Corte Inglés bandera jokoan beti bezala demoraldiari errematea emateko. Gaztainazpi jauna, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, euri desente bota du, baina bain argialdia ere badugu, eta argialdi honekin goiza salbatzen dugun, ez? Bale, argialdia, Mikel, eta freskatu ere egin du, Bai, jauna. Birian ere oztuta, eta honen etorri, eta ja, atzo esan genuen, batzuri zopak eta... Udazkena, atejoka. Udazkena, gaude, bueno, txantxetan ari gara, baina gaur gauean, parka gauean, euri asko egin du, eta marea bizitan gara, urak gora tirako du, nik uste dut hor, oso arraro dagoela. Hemen gaur erabaki garrantzitsuak hartu beharko dituzte, noski monstru estropada Corte Inglés bandera irabazi nahi dutenek, ez da txantxetako saria, eta bestetik esan gabe doa, playoffean denak bigarren kaletik hariko dira, baina bigarren kale horretan ere mugitzen jakin egin beharko da, eta iruditzen zait hori txartel bat lortzeko funtsezkoa izango dela. Bueno, az da gaitezen komentatzen dira batean behintzat, emakumeen playoffean, Donostiarra bai errentarekin atzoko 5 puntuiek urrezkoak dira, baina hemen gaur jo beharra dago, bai lehen postu hori ziurtatzeko eta baita ere bigarren postu hori lortzeko San Juan eta Zarutzen arteko burruka latza dago. Bai, baina hasteko nik ekuaziotik bi galiziarrak atera egingo nituzke, zera errespetosoarekin, baina gero aukera errealak ematen dizkiet 3 ontzei. Gehien Donostiarra aurretik dolako. San Juanek begira zer denboraldi egin zuen, baina Zarautzek aurten erakutsi du gai dela 2 ontzi hauei 4 segundo baino gehiagorekin irabazteko. Beraz, alde horretatik ez da gutxi gore panorama, nahi behintzat, emakumen playoffean ez daukat bat ere argi. Zabalik. Eta gero gizonezkoen norgehiagoka izango dugu, eta hor, jadanik ordu biterritan harrera prest dute Santurtziarrek Soterari egundoko omenaldia egiteko, eskura dute dena. Bai, eskura eta ez usteko ikeragarria litzateke, gaur Eskola Beligarako txartel batez eskuratzea. Zergatik, badutelako altxorra atzo ikustakoa eta bestetik urte osoan zehar fidagarritasuna ikeragarri erakutsi duelako Estebanek prestaturiko taldeak. Eta bestetik, txapela eta arkoteren artean, nik Kaiku eta Tiran baztertu egiten ditut, mirari bat beharko luketelako. Txapela favoritoago, arkotek hortxe dauka, 6 minutu eta 98 segundo, baina esaten dut. Gaur herrioa interpretatzen, asmatu egin behar da, urazko egin duelako, eta marea bizitan gaudelako, eta bigarren txartel hori ere, zabali ikusten. Bueno, gero errematea, el Corte Inglés banderaren bila, denak, baina batipat hori jo marka guztiak apurtu nahi ditu demoraldia borobiltzeko. Eritz Hernandez uretan dugu jadanik, eta beraren ganagoaz, egunon, Eritz, ze kontatzen diguzu? Egunon bikote, egunon Euskal Telebistako ikusentzule guztioi ere. Zer kontatzen dizuet, lasaitasun hau aipatu duzuen, lasaitasun hau eskertzen dugula behintzat hemen ontzian. Euri asko eman dagoelako, oraindik ez dut izango ez duela egingo, baina momentuz behintzat euririk ez eta behintzat lanerako ongi aizerik ez, hemen kaleak aipatu dituzue kaleek asko markatzen dute. Bueno, loteriaren estropadere askotan esaten zaio, baina gero kaleak on edo txar arraunlariak eta patroek egiten dituzte eta beraz, hori ikusi beharra dago. Lehen da bizi hori egiten, emakumezkoak beuren playoffean gaurko eguna polita izaten da, sentimenduen eguna, tristura eta poza aldi berean ikusten ditugulako, eta hor ureratuko dira neskak. Aipatu duzue, abantaia argia, Donostiarrak 5 punturekin, San Juan 4. eta Zarautzi 3. baina Eten ligako txapelduna gai da, egoerari buelta emateko, eta hortan saiatuko dira gu. Goizean beraiekin izan gara, eta hauxe gaur arraun egingo duten emakumeek kontatu digutena. Bueno, atzoko egin genuen, salbatu genuen, 5 puntu lortu genitun, baina hoi etzan izan erabakigarria, orduan gaur ateako ga ureta, gaurko estropa bakarrik izango bazan bezala, eta estropa da irabaztea jungo ga. Hau hobeto ezagutzen dugu, orduan iruditzen zait jendia konfiatua aterako dela zentzu horretan, ez? Baina, bueno, gaurkoa, zaila dakagu, nerbiluak hor daude, gure estropa egiteako geha, eta esan detena, bertsuiko berena ematea, eta ondo arrauniten badegu, badakigu aukerak euki ditzakegula.
Bueno, lan askoak abiteko da, ikusi genuen atzo lau segundutan, hiru trainero sartu ginala, eta hortxe gaudela lanak, eta orduan tope ateako geha, gu zerotik anateakoa, gure lan aitea eta disfrutatzea. Bai, bueno, atzokoakin guztiz desberdina da, eta hemen pare bat estropa eukitugu, eta egia esan kalian diferentzia oso handia dela, baina gaur kontrarreloj izan da, aukerak ikuste ditugu, eta gure lan aiten saiatuko geha. Hori esek emakumezkoen iritziak, gu hemen uretatik sentipenak eta emozioak jasotzen saiatuko gera. Sara Gandara gure lankidea, Lehorretik. Sara, zer moduzko giroa duzu ordu hauetan? Egunon, Eritz, lankide eta ikusentzule guztiok. Momentu honetan, hemen nahiko lasai aurkitu dugu dena. Gu gaude, Portugaleteko Arraun elkartearen parean, arrampa horretatik. Dagoeneko traineruak jaitsi egin dira, uretan daude ia gehienak, playoffeko traineruak bai behintzat. Orain arte, kaikuko zale ugari bildu dira hemen inguruan, kaikutarrak uretaratu diren momentuan jakina, animo eta babesa eskaintzeko, izan ere kaikutarren egoera pixka bat latza da. Gaur, mirari bat beharko lukete goren mailan jarraitzeko, baina edozer gauza gertatu daitekela uretan esan digu entrenatzaileak, Txapas Elortegik, beraz gerosiago ikusiko dugu zer gertatuko den. Zaleak momentu honetan, gutxi ikusten ari zareten bezala, esplanada honetan, traineruak dauden esplanada honetan, gutxi daude, esan bezala, baina egongo dira estropadari behar bezala jarraitzen hor tabernetan telebistaren bitartez, gure Euskal Telebistaren bitartez. Egia esan gerosiago jasoko ditugu euren iritziak eta saiatuko gara jakina playoffonek emango duena behar bezala pantaiaratzen, protagonistekin hitz egiten eta zalekin ere bai, jakina. Ederki, hementxe zaleak biltzen, goizetik gainera etorri dira, herrietatik eta autobuskadak, eta bai giro ederra. Eta, datu zehatzak orain beti bezala, Asti eta Euskalmeteko teknikarien laguntzarekin estropada eremuari buruz. Aurrera, Ibon. Lehenbiziko hause Mikel garrantzitsu, itxas bera amaikak ingo izan da, 3 minutu falta amaiketarako, beraz gaurko lau txandak urak gora eman da, baina garrantzitsua. Goizak aurrera eginala, korronteak indarra hartuko du, beraz, baldintzarik kaskarrenak alde horretatik izango dituzte, Eskola Beligako bigarren txandako ontziek. Koefiziente altua dugu. Oso altua. 91 ikusi besterik ez, ura noraino jeitsi. Eta hemen, dagoeneko sekretuak ez, baina batimetriak bintzat ongi izagutzen ditugu, horra, ura gora eman da, nola bengo den, erdiko kanalean hartuko du, indarri gehien, hortxe, ezke zubiaren inguruan, baita Portugaleko igerilekeren parean, bazterretan noski korronte gutxiago, erdi-erdian indar gehiago. Hori batetik, eta horrelako egunetan garrantzitsuena, ez txanda berean kaletik kalera dagoen aldea, baizik txandatik txandara egongo dena. Beraz, lehenbiziko txandan, bigarrenean, baino, korronte dezente gutxiago izango dute. Baina, aipatu beharrekoan irurtez. Bart gabean, hemen ere, euria asko egindu eta Ibai Zabal ur emari handiarekin dator eta iruditzen zait berdinduko dela. Alegia, ur emariak gora datorren ur hori berdindu dezake. Laizter ikusiko dugu, nola kudeatzen duten hori kirolariek, batipat beroketa lanetan eta jardunda gero, haiek azkarraterako dute hor ondorioa. Aizerik ez momentuz, Hala ere, goiza aurrera doan neurrian, ufada indartsu batzuk iragarrita ditugu. Ikusiko dugu hori gero betetzen den, baina prebisioen arabera, 25-etik gorakoak ere izan daiteke, 25 kilometro orduko. Begira, Mikel, uratagoneko gora behar luke, baina urre mariak bera. Itxaso aldera. Itxaso aldera. Ordan, urkargak hortxe jarraituko du goiz osoan zehar kontua da, indarra, kontrako birean, Bilboan dira, barrurantz, lehorrerantz. Geroz eta handiagoa izango da. Aize pixka bat ere badabil horre. Anemometroak orantxe markatzen diguna, 7, 8, 10 kilometro orduko, gehiago ez. Belontzi hori horre, abarrain kanpo kaldean dabil, baina hori motorri gabe doa.
Bueno, baditugu ja 11:04, 11:20 izango dira, lanerean hasteko garai helduko da hor, emakumeen playoffaren bigarren jardunaldiari begira. Zale asko eta alde horretatik ikusten da egun berezia, hain egun garrantzitsua da gaurkoa playoffean arituko diren guztientzat, hori betikoa da, tentsioa, haien padoketik eta bueltatxo bat eman, eta arpegitan antzematen da gaurko egunaren berezitasuna. Ezagun zuen, Basagaitz Gereñoren arpegiak. Baita ere. Tentxio, bueno, dagoeneko eskarmentu handiko arraunlaria eta alare eguna etorri egun seinalatua, eta bueno, hori izaten da arrakastarako beste kakoetako bat, kirolean, nola baitere, urduritasunak, nerbioek eta kirioek ez dezatela menpean hartu kirolaria. Hori, eta kirola individuala balitz ez hemen gaur 14 duaz, ontzi bakoitzea. Bueno, ontziak aipatu ditugu eta ari dira jaurbiltzen jadanik lehena, irteeran, tiran izango da, gogoratu atzo denborarik onena eta puntu sortarik onena beraz, lehenengoz puntuek dutelako balioa, Donostiarrak 5 puntu bildu zituen eta gainera San Juani ia 2 segundo, bat eta 98 euneneko, Zarautzi 4 segundo eta 10 euneneko, eta San Juan eta Zarautzen artean, 2 segundu pasatxo, 2 eta 12 eunen arroxen alde. Txapela non da? Txapela urrutiago da. 23 segundu galdu zituzten atzo eta 2 puntu bakarrik bildu eta tiranek puntu bakarra. Gogoan izan, segundoek puntuen sailkapena apurtuko dutela. Bestela, postuen araberako puntuak dira baliotsuenak. Eta guazen kuadrilak aurkestera, hemen tiran. Zerodio dute prestatzaile, David Zerodio, eta patroi lanak ere bai, Irene del Riorentzat. Hiru aldaketa egin ditu Zerodio, Miguel, atzoko 14koarekin alderatuta, horrean Maria González da Loaira Piñeiro sartu dira 4. eta 5. tostan. Espalde estribo horrean berriz, Sara Martínez. Txapela ere, hortxe prest urrengoak izango dira, eta Olaña Martínez patroi lanetan. Eta, bueno, hemen kuadrilla zabala ekarri du. Oso eta aldaketak ere tiesentik egin ditu, Gaur Fernando Alvarez egin. Hola, ere gehienei aukera emateko, eta sari bezala hartuta. Ikusita matematikoki beti daudela aukerak, baina atzo posibilitate asko galdu egin zituzten. Ia milaria. Irteran urrengoa, hirugarrena, Zarautzi izango da, eta, bueno, aipa dezagun atzo ikusi genuen kuadrilla, bizkarrezurra hortxe dela, baina aldaketaren bat bai. Ikutu bat, espalda estriborrean atzo Mati Ergin, sartu zen, eta gaur hortxe brankaldean Lutxi Paskazio arituko da. Hemen San Juandarrak, Posik, eta San Juandarren taldea, Anartz Gereño prestatutako taldea, aukera handiekin, hortxe, itxaropentsu Laida Balderrama, patroi lanetan, eta brankaldean badugu nobedade pare bat. Nire kontutan bi aldaketa baino ez, biak espaldan gaur baborrean lanerako, Janire Fernandez, eta estriborretik Olaia Etxaide. Eta hemen Donostiarrak, bantxa ontzian arituko dira, Ibon Urbieta prestatzaile, Nikol Maroño Galiziarra patroi lanetan. Aldaketarik ez, zoko talde tripulazio bera. Irribarretxu, San Juandarrak eta Donostiarrak. Bueno, momentu zerrentatxoa badute, hemen gainera segundu horiek oso baliotsuak dira, baina lan egin behar da, eta hain tarte txikiak izanik, hemen edozein utxune, hankasartze txikia ere, ordaindu egingo da. Bat behintzat, noski estropadan ongi sartu, arraunketa hartu, lehenbiziko txampan luzatuta bar, bestia Mikel Ziaboga. Bakarra, segundo pare bat, bizpairu segundo irabazi du galtzeko, ez du ezer ere. Zaleak, baster guztietan, eta arraungiro ederra. Eguraldia. Freskoa, eguraldia. Tristean txekoa. Bai, uda garaikoa ez dugu, joan dira horiek. San Juandarren elkartasuna. Eta irteeran, estatxa eskuan duela jadanik Irene del Rio tirango patroia. Eta ontzia hortxe da, jadanik kokatzen, inolako arazorik gabe,
epaileen aginduaren zain. Afiliazioi dagokionez, ez zait iruditzen, orain playoff honetan, entrenatzaile patroiek muturreko erabakirik hartuko dituztenik. Hartuko dutenik. Bueno, Sirenaren zarata, semaforoare berde, eta hasi da Jaun Andreok emakumezkoen playoffaren bigarren jardunaldia. Lanean erritmoa markatuz Lago eta De La Fuente. Begira nola dagoen, Bizkaia Zubi hori, ispilua bezala xe orain jarra honetan. ¡Engancho y me la llevo! Irteran urrengoak txapelakoa ditugu. ¡Colgando bien de piernas! Iruditzen zait Tiranek eta txapelak eskartuko dutela, atzoarekin alderatuta urleunetan zera egitea. Atzoko olatu mota horretan ez baitau dut. Ez ziren moldatu. ¡Atentos a la cocina! Olaya Martínez. Listo, semaforoa gorri. ¡Bai, berdea! ¡Arranca una! Badoa area longa ontzia. Ahí tres lanza ahora y una. Dos ágil. Seis. Ahí cuatro. Bizi Cinco irtera. remarra. Seis. Ahí siete. Acaba ocho. Laura Carracedo eta Xela Bideira erritmoa markatuz. Hortxe ditugu. Irtera ona, Esperientzia handiko jendea barruan Domingueztarrak, Noa Biaino ere bai, eta Galizian erakustaldia handiak emanda, baina Bermeon ez ziren nahi bezala aritu. Tiran eta irteran prestatzen Zarauztarrak. Hemendik jartzeko, Mago segundo. Enbatako emakumeak hortxe pronto. Enfilazio hori. Gane iratxe! Enfilazio hori. Gane iratxe, eman mesedez! Bai, karo, enfilatzeko dago. 3, 2. Orain, bale. Balekoa. Hor dira. Egur batean, Loitzune Orbegozo eta Maili Landa. Erritmoa markatuz, hor da Enbata. Zierte osart egin behar dute. Atzetik aurrerako lanean, igoerarako txartela lortu alizateko. Mikel, palada kontagailuarekin hasi ezkero ez dut ikusi datu horren ikusi duena. 56 palada. Lantxe uera pasatzen hasi dira. Erdi-erditik joango dira eta erdi-erditik etorriko dira. Txapelaren erreferentzia ona, momentuz. Momentuz Zarautzi segundotxo bat eta Tirani 2. Irteeran San Juan Darrak prest. Semaforoa berdea da jadani. Balekoa. Zatu dira urduritasuna. Orain eman. Bizarrak, eroriru, zauena, zorsegi, zazpi, Bueno, txapela eta Zarautze parekatuta. Hasierako txampan San Juanek segundo bat gehiago, Tiranek 3 gehiago. Referentzien kontua ere funtsezko izango, Hori kudeatzeko, horien bakarren batek kudeaketa entzuten duenean, bat aurretik, bi aurretik entzuten duenean, y dos va ahora, tías. Dagoeneko zabaldu dute arraunketa. Eta irteeran, Y arriba. atzo azkarrenak izan zirenak. Donostiarrak. Urbietaren kuadrilla. Abantean ari dira, horrek esan nahi du, ura gora, Badoaz. Angela Castro eta Maider Zumeta erritmoa markatuz. Bantxa ontzian. 5, nivela. 1, 2, 3. Momentuz oreka handia dugu. Txapela oso indartsu, baina Zarautze eta San Juan segundo bateko tartean dira. Momentuz Donostiarra eta San Juan parean. Zarautz segundo bat bizkorrago. Ea ba. Tiranda erori dena. Bai, txapelari gara, lehenbiziko txampatik ikusten, beste maila batean. Eta hor nolabaiteko, ez usteko konbidatu horrek, gaur horrela... Hortartean sartuko balitz, garrantzitsua hori da. Me la llevo.
eta tiran. Donostiarra, Zarautz eta San Juan, segundo berean. Txapela bakarrera. ¡Ay! Dos delante de San Juan Díaz, ahí sigo. Orain lehenengo aldiz, estadistikak Zarautzen alde, zenbakiak. Segundo bat Donostiarrari eta San Juani, txapelari ere bai, tirani 5. Soluze txapela arraunean. Y lanza, pisa y lanza. Hordat, lan erditan, Ba, orantxe, tiran. 5-22. 5-22, Galiziarrentzat. Orain arteko kuarrilarik apalena. Zenbakitan, Zarautz eta San Juan parean kronorik onena markatzen ari dira. Donostiarra segundo bat gehiago, txapela bira, tiran 6. Gaur, emozioa eta berdintasuna ikeragarria izango da. Acabo y arriba. Soluze txapela arraunean, Ahora esa. ¡Ay! ¡Oh, ay! ¡Y ahora! ¡Ay, sí! Dagoeneko, Mikel, korronteak urkargak baino indar gehiago du. Tiratzen du ja. Tiranen denbora 5-22. Horra txapela, eta hundia lortuko du. 5-17 gelditu dute hor kronometroa. ¡Arranca! ¡Una bloque! Zarautzek Donostiari bi, Bueno, Zarautz eta San Juan. Zarautz eta San Juan hortxe, lehiakor. Daturen bate ez da orain une honetan egoki jasotzen. Baina hortxe da bai, Zarautz eta San Juan parean dira. Txapela eta Donostiarra 2 segundora urrutiago tiran. Erditik joan eta erditik etorri. Dagoeneko erabaki behar banu. Bigarren luzea erditik egingo nuke dagoeneko kanaletik, ubidetik. Argi ziago gau. Gaur nahi kariozaren nuke. Ordoaz ba, ordain bata. Ordegoz hori. Azkar prestatu da. Segurutik. Ba, 13. 5-14. Hor gelditu dute kronometroa. Claro, 10 ateratzeko. Erdira azkar. San Juan eta Zarautzen artean ez dago diferentziari. Nora doa? Zarautzek Donostiarrari, Zarautzek eta San Juanek Donostiarrari 1, txapelari 3, tirani 8. Segituan joan da nahi kariosa erdira. Batzuk nahiago izaten dute progresiboago etorri. Oraintxe minutu erdia. San Juanek balizan Zarautzena berdintzeko. San Juanek orain, estropadaren burua du. Zarautzi eta Donostiarrari segundo bat, txapelari 3. Urrutiago tiran. Controla ahora. Atentas, Atentas. Andamos vivas, Arrazola. Zarautzek 5-14. Oraintxe. Ba, 14. 5-14. Zarautzen denbora. 18 bakarrik epaimaiko kideek hartutako kronoen arabera. 18 Zarautzek San Juan. Niretzat diferentzia, San Juan zabalago atera dela eta maniobra radikalago induela Zarautzek. Une honetan, erreferentziarik onena San Juan, segundo bat Zarautzi eta Donostiarrari, txapelari 5, tirani 10. Gero azkar etxi baitu Zarautzek, begira, beste segundo bat. Maniobratik ateratzean gehiago asmatu duela iruditzen zait, San Juanek edo erabaki, Zarautz segituan etorri da, kanalera. Ojo niveles ahora, muy importante salir de Chiaboga, eso es. Bai, karo. Niveles. Maroñoren ojo a nivel, azalpenak. Bestean. Hay más tribos. Ba, 5 eta 16. Una barra, 2 amarra, 3 amarra, 4. Ea ba, bigarren luzean ditugu, playoffeko lehiakide guztiak, San Juan denborarik onena markatzen ari da. Zarautzi 2, Donostiarrari 2, txapelari 7, tirani 14. Itxura ona hartu du honek San Juan darrentzat. Bai, eta Donostiarrentzat txarrik ez. Une honetan segundo bat Zarautzen aurretik. Gainera,
2 puntu gehiago ditu. Bost eta Zarautzek 3, tartean San Juan 4 punturekin kokatu zen. Honezkero badakite, Bai. Valderramaren arraunlariek aurretik dabiltzala. San Juanek 11 bateko errenta du, bai Donostiarari eta baita Zarautzi ere bai. 3-11 txapelari tiran 16 segunduko galerarekin oso urruti da. Oso txura ona hartu du honek Lau segundo Zarautzi. Echa aire final y pisamos a una. Vicky, bat. Oso, Valderrama, ahora reacción. Funtseskoa da, erlojupeko lanean burua ez galtzea, ez astoratzea, erritmo aldetik eta baina ez ate arresa da. Hori da, San Juanek errenta gora, Donostiarrari 3, Zarautzi 5, txapelari 11, tirani 19. Ari zaigu panorama argitzen. Azken txampan. Hemen da, tiran helmugan, lanak amaitzen, bai tiran, 11-0 behin-behineko denbora. Erne, San Juan darrentzat itxura oso ona hartu du honek. Bigarren Donostiarra da 3, Zarautz 3 bostera, txapela eta tiran urrutiago. Panorama argitu da, Mikel. Asko. Argitu denez. Asko. San Juan eta Donostia ematen du okerrik ez dela, urre urtean arituko direla, Euskotren Liga. Hori da. Orain kolokan dagoena da, playoffean zein den lehenengoa eta zein bigarrena, baina garrantzitsuena txartela lortzea da. Lanak amaitzen txapela. Hemen da txapela. 10 eta 59 behin-behineko denbora txapelakoentza. Eta jarraian Zarauztarrak datoz, baina urrutitxo dira. San Juanek Donostiarrari 4, Zarautz 7 segundora da. Vamos a CTV, David! Airean doaz, Miguel. Oso dotore, oso ongi doa. Valderramak Zarautzi 4 bosta. 8 badira. Bai, azpiti jodu. Horriñan tentsi hori mantentzeko ez da. Hemen azken txampan Zarauztarrak. Hor dator Zarautz, hortaen bata zalen txalo artean. Saiakera handia bai. 10 eta 52 orain arteko denborarik onena lortu dute, baina ez da nahikoa izango. San Juanek Donostiarrari 4 eta Zarautzen denbora 8 segundotan ari dira hobetzen. Denboraldi handia egin dute, baina saririk ez. Azkenean igoerarako txarteli gabe geratuko dira. Bira, irudia, arraunean, kurioso asko. Hemen datoz San Juan darrak, hor da Bateleren ontzia. Gaurko denborarik onena markatzen ari dira San Juan darrak. Donostiarrari 4 segundo. Eta horrek esan nahi du berdinketa izango dela haien artean. Eta segundo hoiek orain duten errenta horrek playoffeko lehen tokira eramango duela San Juan. Baina, noski, bukatu arte zain egongo gara. 10 eta 34, goian dira, ospatzeko moduan dira arrosak. Berehala izango dute informazio hori, irifarre batzuk bai, nekeare bai, gorputzari egundoko astindua eman diotelako. San Juanek, 10, 34, 0, lauko denbora. Zarautzi 8 segundo, txapelari 15, tirani, minutu erdi. Eta San Juan Donostiarra baino 3 segundu bizkorrago dator. Donostiarra, hobeto itxasoan, San Juan ibaian baino. Egundoko lana egin du, Egundokoa. Hemen dator bigarren izango da Donostiarra. San Juan baino 3 segundo gehiago erabiltzen ari dira. San Juan azkarrena gaurko honetan. Atzoko altxorra 1 eta 88koa Donostiarraren alde. Baina balio duena da, mailari eutxiko diotela. San Juan eta Donostiarra. Hor da Donostiarra, 10 eta 37. Eta honek esan nahi du, gaur 5 puntuak San Juan darrentza direla,
eta San Juanek orotara 9, Donostiarrak ere guztira 9, atzo 5 eta gaur 4, biak dira goian, Zarautzek 6 puntu, atzo 3 gaur beste horren beste, Txapelak atzo 2 eta gaur beste 2, eta Tiranek 2 puntu bildu ditu, beraz zailkapenak ez du gezurrik esaten, eta ikusi duguna gaur oso nabarmena izan da. Hemen, Ibaizabaleko uretan, arrosak izan dira honenak, Ibon! Bai, begira, 3 segundo terdi pasatxo eta Zarautzi, 8. Behon deiela, Miguel. Eta bikote ez dakit ere itxura oso namanez. Bikote ez dakit irudi ikusten dezakezuen, baina goian gizonezko entrainerua, behan neske entraineruari txalo eginez, klub baten sentimendua da San Juaneko hauek dutena, eta momentu honetan ikusi dezakezuen nola animatu duten estropada guztian zehar gizonezko entraineruak emakumezkoena. Arrakazta ikeragarria, Eta borobiltzeko gainera zuzendaritzari eta proiektu honi. Playoffeko lehen postua, ezta? Horrek ere beste indar bat emango dio kuadrilari, Eta Zarautzi 8 segundo, erlojupeko batean. Donostiarrari ere 3:56. Atzo 2 segundutik bera heldu ziren, bigarren tokian San Juandarrak, eta gaur horri ere buelta eman diote. Bestalde, zelkapena hementxe duzue, eta segidane puntuak ere bai, puntuek dute, gogoratu playoffean kronoak baino garrantzi handiagoa, eta hauxe da, San Juanek 9, Donostiarrak 9, 2 egunetako denborak batuta, hor bai lehen postu erabakitzeko kronometraia, eta San Juanen aldekoa. Zarautzek 6 puntu, jarraituko dute ete ligan datorren demoraldian, eta Galiziako ordezkariak atzetik Txapela 4, eta Tiran 5, iragarkientzat tarte txiki bat eta berehala gara protagonistekin. Egunon berriro ikusentzuleo, Donostiarrako kirolariak pozik zeinek esan behar zuen, Uztaileko lehen 15 hasierako estropaden ostean Donostiarrak mailari eusteko gaitasun hori izango zuela. Hortxe da, San Juan izan da playoffean onena, bigarren Donostiarrak, aurrera Eritz Hernandez. Bai, San Juan darren patroiarekin gaudelako, Laida Valderrama zorionak. Eskerrik asko. Bueno, sartuta batera esaten zenidan, oraindik ez dakiz zer sentitzen deten ere ez. Helmugara sartu zeranean behintzat, ordutik orain arte negar baten ikusi zaitut. Bai, ez dakitze, asteburu espero nun, gogorra. Azkenean hemen 5 traineru gaude 2 postu gatikan jokatzen, nahio ez nahi presio bat azkenean beti do, eta emozio asko akumulatzen dira. Eta eukibertzu burua hotza, eta eskeden askatu dut. Burua hotza izan duzu, Bueno, hemen ospakizunak espaitera inberoak izan, ez dakit ardura badakizuelako ondoan ze aurkari dituzue, baina ospakizunak goigoitik behintzat ez da ziuretan. Ardura igualez, minon ikusten dikan ez dugula guzti sinisten ez, gaude disfrutatzen pila bat, urte hau egia sanzoragarria izan da, minon gustautzen dikan ez dugula asimilatu eusko tren mailan gaudela ja, esan posible dut. Laida, gaurko estropadari daukionez, bigarren luzean txikitu duzu egoitik behera, esaten zedieran, ziabogakin etzarela oso ongi eroso edo sentitu, baina gero ikusi da emaitzetan behintzat sekulako ziaboga eta sekulako bigarren luze egin duzuela. Ziaboga guztu hain dut, egia esan ziabogatik atetzian igual iruten hau goizegi atea dugula arraunmotxa. Goi ikusituten filazioak eta ondo, eta azkenean bueltako largoan nik estropa guztia disfrutatut, bueltako largoa egia esan eskatu da, eta inoiz minio hobeto ikusi dut ontzia reakzionatzen. Baida, San Juanen bigarren herria izan daiteke Portugalete, ikusi dugu gizonezkoak zuei animatzen eta zuekin ospatzen iaz beraiek, aurten zuek, urra hauek bereziak dira, arroxientzat. Bai, da, gaina aurten lau estropa daukitu gula hemen, pues inoiz minio gehiago, bai, bereziak, badia, Portugalete gura beti dira bereziak. Gustatu nena gustatzen, bueno, gaurkoa eta gehiago disfrutatu berdugu, bai. Eta orain norekin disfrutatzea tokatzen da, Laida, norekin gogoratzen da bat hemen izan da, urte guztiko sufrimendua eta gero, ez dakit, norbait eskaini nahi diozun gaurkoa? Denei, herriai, direktibai, kluba aurra bultzatzen duai, familiai batez ere gurasoai, nahi gustatuko zian puntualizatzea,
iruditzen hau importantia dela ez aztian ondi gatozen ez. Ni klub hontan hasi nintzen, nire bihotza klub hontan do, nire etxia da, eta hau behaiekin bizitzia lokura bada, arroxez jantzia egia esan. Eta uste manazu, ere bai nahitut zoriondu nire aurkara izan dien guztiak, bai Eteligan, bai playoffian, bai kontxan, bigarren maila hontan gaude traineroa Zarautz, Donostiarra ere bai hemen egon dela urte zea aukita, Galizikoak tiran txapela. Naizta ez jo, hemen Bostonenak daude, eta zerbaiten gatik handa. Osak ez zoriondu behaiei, kriston tempora egin dute, eta jarraitu dezagun, arraunian denak. Balaida Valderrama, Eusko Trenligako patroia zorionak eta orain disfrutatzera. Datorren urtean ikusiko dugu. Bai, eskerrik asko. Pospozik, eta hemen arroxak Amairu arrobiko, Mikel, lana borobiltzen. Arrazola, arrobiko ezten bakarra. Eta belaunaldi ezberdinak hor ontzi barruan elkarlanean. Oso baliotsua da hori ere. Bai. Pronostikoetan nik uste dut gehienok Donostiarra edo Zarautz. Bueno, Donostiarren ganagoa, aurrera Zara. Nicole Maroño, parabéns, Oriona. Gracias. Bueno, ¿respiramos tranquilas ya? Eso es, hoy ya respiramos. ¿Qué tal ha ido la regata? Cuéntanos. Pues la verdad es que una regata bastante dura. Al salir de últimas teníamos la ventaja y contábamos con las referencias de las demás, pero bueno, aún así sabíamos que tanto San Juan como Zarautz iban a andar bastante, ya nos lo demostraron ayer y en la clasificatoria de la Concha, entonces una regata dura. Ayer marcasteis el mejor tiempo, 5 puntos para vosotras, pero no por ello habéis salido relajadas, ¿no? Eso es, sabíamos que una vez que terminase la regata de mañana, sacásemos 5, 4, 3 puntos, era descansar, resetear y hoy era una regata nueva. Bueno, habéis cumplido el objetivo, mantener la categoría, no sé cómo estáis, trasládanos el sentimiento del bote. La verdad es que muy contentas porque además es un equipo súper joven, en el que es la primera vez para todo de ellas, entonces súper contentas, se lo merecen todas y que lo disfruten las más jóvenes. ¿Te ha sorprendido algo de este playoff? ¿Ha conseguido el otro billete San Juan? Ya nos demostró en los descensos que iba a andar bastante y la clasificatoria de la Concha y más o menos estábamos todas muy igualadas. ¿Alguna dedicatoria? Nada, al equipo, que se lo merecen todos y que lo disfruten y gracias a ellas. Parabéns, Oriona. Gracias. Nicole Maroño, bueno, berarentzat ere Galiziatik etorri eta apustua da, eta Donostiarrak gauza oso zail bat egin du, kirolean, gaizki hasitakoa zuzendu. Horrelako inertzia bat aldatzea, eta batean ez izan. Anurko Kortajaren ere. Bai. Arroxak, festa giroan, urrengo urtean, goren mailan emakume eta gizonen ontziak. Esta ez marka Makala San Juan darrek lortutakoa. Igoerak bata bestearen atzetik. Eta batelerek badutela, segida. Bai, goi mailan. Bai, noski. Mentxa, mendea joan eta mendeak etorri, eta hortxe, arrauna bizirik akumen artean ere. Festa txikia izango. Eta elitean. Pasaialdeko festa ez da txikia izango, gaur arratsaldean. Merezi dute emakume hauek balentria handia egin dutelako, eta mutilek ere egundoko denboraldia. Mutilak 8 izango dira ligan? Bai, baina Igo berriak eta denboraldia hasieran lesioekin da gora berak, eta proiektua oso egonkortuta. Eta kuadrilla gaztea, eta, bueno, eta veterano nagusia, entrenatzailea, gaur agur esateko prest. Barruan da. Fernandez, barruan da. San Juan darren egun ederra gaur, bai noski, hazen olako estropada egin duten, batipat bigarren luze harrigarria egin duten. Referentziak onak eta goeneko lehenbiziko luzearen bukaeran, eta ziagoako irteran iruditu zait, horrik eragarri asmatu dutela. Arraunketa inertzia hona hartu eta Euskotrenera. Euskotren ligara, ate nagusitik. Ligan bigarrenak izan ziren, Zarautzekin egundoko lehia izan eta gero, baina playoffean erakustaldia eman dute.
eta hemen sufrimenduaren eta tristuraren aurpegia une batez, Zarauztarren etxipena. Zer den, ze emozio dantza izango duten, batetik denboraldi aparta egin da, tarola egin dutelako, zailetik apartekoa, eta liga nagusi, hainbat bandera irabazi, eta, bueno, ezin ginga jarri, eta horrek utziko dien nolabaiteko, mikatzetik ere zerbait izango duen, hau zaporea pentsatzen dut, utziko diela. Hor dira, ontzia lehorreratzen tirangoak, Zarauztarrak ere hortxe prest, hor da Gaizka Garmendia, klubean zerbait behar denean, hor da beti Gaizka, eta Sara Gandara dugu Zarauztarrekin, aurrera. Naikari osarekin gaude hemen, bueno, ez da posible izan. Ez, gaur etorri gea dandana ematea, baina ez deu lortu nahi genuna. Konta eguzu nola bizi izan duzuen barrutik estropada hau erabakigarria? Hasieran hori ilusio handiakin atea gea, eta alde honen egiten saiatu gea, bagenekin posible zala, baina San Juane kriston estropa indu eta ezin izan deu lortu nahi genuna. Eta ze sentitze osue, alegia, Ete ligako txapeldunak zarete, baina ezin urrats hori eman goren mailan egoteko, nola zaudete? Hasieran oso ondo hasi ginen, eta baita ere oso ondo bukatu genuen, baina esango nun San Juane pixkanaka goraka indula, eta hortxe paretsu ibildi gea, eta azkenian behaiok lortu du gora jutia. Zerbait esan nahi diezu, taldekidei, entrenatzaileari, zalei? Zalei eta taldekideei, esan kriston lan hain duela, kriston apoioa jaso deula egun hauetan, eta oso eskertuta guztiekin duen lanataz. Naikari, zepena, gaur zuurte betetzea ere bada, zoriona gure partetik eta zepena zinboru bildu izana. Eskerrik asko, nahiko nun beste pari bat jaso, baino, ezin izan da. Bueno, sei gozatzera naiz eta emaitza ona ez izan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zoriona Naikariri eta eutxi, Zarauztarrek ez dute amore emango, saiatu dira, eta jarraitu beharra dago, mutilek eta emakumeek eta noski, aurrera egin beharra da.